600 lagun inguruk hartu dute parte Iruñan lokarrik bake prozesua indartzeko antolatu duen foro sozialean. Plataformak baieztatu du prozesua desblokeatzea beharrezkoa dela une honetan, halaxe adierazi zuen Hamaika telebistan. Eman beharreko pausak ez direzela ematen ari edo ematen ari direzenak txikiegiak edo motelegiak diela. Orduan beharrezkoa da bultzada berri bat ematea. Zentzu horretan, bakea modu kolektiboaren eraikitzeari bultzada eman nahi diote foro honen bidez. Gogoratu dute 2006ko bake prozesuan herritarrak ikusle hutsak izan zirela eta gehitu dute ezin dela akats berbera egin. Azaldu dutenez, gizartea giltzarri izan delako aparteko une honetara iristeko. Gaurko foroan Euskal Herriko ordezkariak naiz nazioarteko adituak izan dira. Desarmatze eta desegiteko agenda eta giza eskubideen bermea izan dira landu diren gai nagusiak. Alderdi politikoen inplikazioari dagokionez, gogoratu abenduko Baionako foroan Ipar Euskal Herriko indar politiko guztiak izan zirela. PP eta PSE ordea ez dira egongo Iruñan eta Bilbon. Esan ere, parte hartzaileen artean dagoela Euskal Preso politikoen kolektiboa. Sortuk ere foro sozialak eskaintzen dituen tresnak erabiltzeko deia luzatu die herritarrei. Fernando Barrena bozeramaleak baieztatu du desarmerako eta presoak etxeratzeko baldintzak badaudela. Bide horretan, nazioarteko eragileen laguntza eta etaren borondatea nabarmendu ditu. Kontran, Espainiako eta Frantziako gobernuek jarrera arduragabea dutela salatu du. Antolatzaileek ere salatu dute gobernuen borondate falta. Gobernuaren esesko borobila. Foro soziala bihar ere garatuko da Bilbon eta preso eta ieslarien itzulera izango dute hizpide.